Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kultur arloa. Eusko ikaskuntzarekin batera kulturgintzaren zabalkundean ari gara. Honako ale honetan mintzagaia, historia eta historialariak, metodologia, ideologia, identidadea. Hizlariak Vicente Serranoizko eta Santi Leone ditugu. Nafarroko historian gertara guztiz garrantzizko izan zen, konkistarena duela 5 mende gertatutakoarena. Badira, jardunaldi eta kongresu, batzuk eginak, besteak egitekoak, argitalpenak eta ospakizunak, ekimenak eta ekitaldi ugari. Historiari gertatzen zaiona jakina egungo ikuspundutik egina dela, eta ikuspundu horiek aztergaia zenbateraino baldintzatu dezaketen, horixe dugu gogoetarako gaia eta puntua Euskal Herria irratian kultur arloan. Irrati honetako lankide Pello Arginarenarekin elkartuta Vicente Serranoizkoren eta Santi Leoneren hausnarketak adituko ditugu. Lehendabizikoa jakina, historiadoreak egungo garaiotako bizilagun izanik nahi ezko dute. Euren ikuspuntua, euren gauzak ikusteko moldea ein batean hor azaltzea. Vicente Serranoizko lehendabizi. Untxean, iraganeko edozein gertakizuna zeta beti dago unean uneko ikuspegi politikoak baldintzaturik. Hori ezin, horretatik liberatzea ezinezkoa da. Eta hori onartu behar dugu. Beste kontu bada, horrek zein neurrian baldintzatzen duen ikerketa bera. Hau da, datuen ikerketa, datuen maigaren gaineratzea, eta baina interpretazioak noski baldintzatuko ditu norbaiten bakoitzaren ikuspegi politikoak. Eta horretaz zer egin dezakegu ikuspegi ezberdinen artean, ikertu, konparatu, eta hori, baina inork ez du izango egia maiuskula zerria. Egia berdaderoa, ez da? Nik ez dakite, historia aztertzerakoan, Xanti, zuk beti defendatu izan duzu, bi oztopo izaten direla, ez da? Bata ideologikoa eta bigarrena metodologikoa. Ideologikoa zein nafar historialariek ez dutela uste izan, eta gehienek ez dutela uste gaur egun ere identitatea ikertu behar dutenik, ez da? Definitu behar dutenik. Bai, behar bada historialariak saiatu dira identitatea bilatzen historian, ez? Eta uste dute identitatea hor gauza finko bat dela, eta dokumentu batean arrapa daitekena, edo ez dakit edo monumentu batean, edo euskal honon, ez? Eta orduan saiatu dira historiari erranarazten, zer garen, zer izan garen, eta zer izanen garen. Hori posible balitz bezala. Nik uste dut hori oztopo handia izan dela. Gainera, hemen Nafarroan, nik uste dut historialariek hartu dutela beren gainean lan hori bat, ez ere historialari nabarristek. Hau da, Nafarroaren identitatearen definizioan edo definitze prozesuan oso importanteak izan dira historialariak. Eta nik uste dut, neurri handi batean, arran bezala saiatu dira historiatik irakaspen bat ateratzen. Begira, historiak erakusten dugu gu hau izan ginela, ez? Eta horregatik gaur egun ere hau gara. Eta nik dut hori falsua dela edo ez dela horrela. Gero ere, historiaz mintzatzeko beste oztopo bat egon badagoela, nabarmentzen duzu, gauza bat, eta horixe metodologikoa izango litzateke, gauza bat, esate baterako zenbat eta zarragoa izan, orduan eta egiazkoagoa. Bai, hori oso errotua dago gure ideologian, ez? Ez dakit. Begira, 10. mendean Euskaldunek egiten zuten ez dakit zer. Orduan, egia borobila, eta hori errespetatu behar da, ez dakit. Gaur egun, ez dakit, saiatzen gara alde batetik tradizioak igual hausten edo kritikatzen, baina gero historia dagokienez, beti, ez dakit, eta begira, ez dakit nire arbasoak etorri ziren, ez dakit noiz, Frantziatik edo Inglaterratik edo, ez betidanik bizi izan dira hemen, eta horregatik,
guztu baino euskalduna gara, edo zu baino, ez dakiz ez, eta orduan, bueno, ez dakit, nik uste dut gauzak aldatu joan direla denboran, eta beraz, gauza bat zarra izateak ez du errena ez dakit egiazkoagoa izatea, ez dakit. Bai, horren atzetik badago historiari buruzko filosofikoki ikuspegi bat erabat okerra nire ustez, ezta? Hau da, pentsatzen nolabait garai zaharrenetan eta alako paradisu bat eta zeinean bai benetazko gauzak zeuden eta gero historiaren bilakaera alako gainbehera baten bilakaera izan dela. Bai. Milenarismoen kontu bat. Bai, hori da. Dena dela eta praktikotasunetik eta nire ez jakintasunetik nafarritzatea zer da, Bixente? Nafarroan bizitzea. Besterik ez. Hain simplea da erantzuna. Galdera, ez dakit, nien nahi ditu horretarako president horri. Ez dakit, zer den Nafarra izatea, ez dakit. Uneko definizioak badira, ez, eta gero... Bai, behar bada oinarrizkoena hori da, ez, Nafarroan bizitzea, Nafar sentitzea, baina gero horren inguruko, ez dakit, igual, biztanleak adina definizio aurki ditzakegu, baina ez dakit. Zure galderari edo zure galderatik ies egiten saiatzen da naiz egia, ez baitut erantzunik. Bixentek sakonduko du nafarrizatea zer den erantzun horretan, seguru. Bai, hori, Nafarroan bizitzea, hemen bizi garen guztiok Nafarrak gara. Hori bakarrik, baino zuke bihar mainguruan mintzaga izanen duzu konkista gaur egungo politikatik eta Nafar izatea zer den hori dago azpian. Bai, nire definizio horretan hori dago funtsean, eta baina gero horretaz badakigu ikuspegi politiko ezberdinak daude, batzuentzat Nafar peto-petoa izatea da hori, Espainiari izatearekin ez du loturiko zerbait, beste batzuentzat euskalduna izateari, edo horrekin, edo horren sinonimo gisa, eta, ikuspegi ezberdinak daude, baina denak gara Nafarrak. Eta horretatik ezin dugu atera, bestela bihurtzen dugu hau, gizarte bat zatikatuta eta elkarrekin baztertzailea eta ezin hartu. Bai, behar bela, hori da, ez dakit, gure gizartean definizio diferenteak ditugu, edo hainbat definizio ditugu, eta kontua da, definizio horiek elkarrukatzen dituztela, ez? Ni Nafarra naiz eta zu ez. Bai, ni Nafarra naiz espainola naizelako, adibidez, eta orduan, eta zu baskoa zara, eta beraz, ez dakit, zoaz Gipuzkoara, edo zoaz, ez? Baina alde mendik. Eta kontrakoa ere gertatzen da, ez? Ni naiz Nafarra, eta ni naiz Nafarra euskaraz bakidalako, eta egia da, erraz erraten dela, zera definizio guztiak edo identitate ulertzeko modu guztiak errespetatu behar ditugula, hori aize erraten da. Nik uste dut denok saiatzen garela gure definizioa hobesten eta neurri batean edo alden neurrian ez dakit inposatzen, baina bai ez dakit zabaltzen edo edatzen, ez? Eta adibidez, ez dakit, nik uste dut denok dugula barnean ezin bertzekotzat jotzen ditugun hainbat osagai, ez? Definizio horri daukionez, eta adibidez, ez dakit, etako arraz importantea da euskalduna izatea. Bale, euskaldunak ez direnak ere Nafarrak dira, baina netako, zerbait falta dute. Zerbait, bale, eta segurazki nik ere zerbait falta dute. Baina, eta behar bada, ez dakit, elkarguneak edo bilatzea da kontua edo. Gertaera historiko bat, Nafarroaren konkistarena duela 500 urte gertaturikoa, datorren urtean beteko da, 5. mende hurrena. Eta perspektiba horretatik, hor historialarien enfokea eta identitatea eta beste zenbait gai ditugu hemen aztertzeko Bixente Serranoizko eta Santi Leonerekin. Inork zalantzan jartzen ez duena, garrantzia handiko gertaera izan zela konkistaren arena eta eragina zenbateko haute horixe galdera. Eragina nondik ikusita, azken finean gaurko egoera iraganetik dator, zer nolako gauza gertatu diren iraganean.
zentzu horretan eragin. Beste kontu bada, eragin esan dezakegu psikologikoa edo soziokulturala, ezta? Hori, lehen esan dudana, bakoitzaren ikuspegiaren arabera. Batzuek esaten dute benetan gaur zergaren ikusteko edo benetako historia, ez dakit nolabait ezagutu behar dugula, edo beste batzuek esaten dute gaurkoak gure ikuspegitik eta zer gertatu zen orain dela 500 urte edo orain dela 200 urte eta garrantzia gutxi du horrek eta nik uste dut kontu bada hori historia ikertu behar dugula. Hortik zer nolako ondorioak ateratzen diren gero ikuspegi politikoetatik edo beste kontu bada. Baina historialarien zeregina da hori ahalik eta objektiboen edo ahalik eta metodologikoki zuzenen edo ikertzea. Gero bakoitzak ikusiko du horrekin zeregin nahi duen. Santi Leone, zure mintzagaia konkista Nafarroako imaginarioan, zein da? Bueno, etuk naiz labur azaltzen. Nik uste dut, neurri batean, nabarristek zabaldu dutela batez ere gure gizartean konkistaren inguruko ikuspuntu nagusia, gaur egun nagusia den ikuspuntu hori. Eta diskursoari osatu dute alde batetik aintzinako erregimeneko diskursoaren osagai batzuk hartuta eta gaizki interpretatuta batzuetan eta gero edo gezur batzuk baliatuta eta hori azaldu beharko nuke. Nik uste dut gauza batzuk zabaldu dela gure gizartean, Nafarroak bat egin zuen gaztelarekin, baina foruak atxiki zituen edo zen konkistarik izan, baina bai anexioa, gauza batzuk bai zabaldu egin dira gure gizartean, eta konkista etzen hainbertzerako izan zen bai. Baina nik uste dut hori alde batetik diskurso bat hor dagoela, eta diskurso hori kritikatu egin behar dela. Nik egin zaion kritika, da, adibidez Navarraldek egin dion kritika ikusten dudan problema da, diskurso simple bat kritikatu dute, eta neurri handi batean diskurso simple bat tenbidez kritikatu dutela, da, kritikagai zuten diskurso horri oso lotuta egon den kritika bat egin dute, nire uste apalea, edo arroban ez dakit. Eta hori alde batetik. Eta gero, behar bada, nik uste dut, haunizetan historia militarra egin dugula Nafarroan, hau da, Nafarroa zer da, konkista, karlistaldia, gerra zibila, gerra batetik bertzera, saltoka. Eta, tartean gertatutakoa ere importante izan da. Eta nik uste dut, neurri handi batean Nafarroaren edo konkistaren inguruko imaginarioa 16, 17, 18 mendetako historiografian osatu zela. Edo gero, 19 eta 20 mendetako historialariak aurreko mende horietatik hartu dituzte osagai nagusiak beren diskursoa osatzeko. Beraz, gerrak importanteak izan dira, jakina konkista arras importanteak izan da, baina konkistaren ondorengo mendeak ere, piso handikoak izan dira. Eta batez ere hori konkistaren inguruko imaginario ulertzeko. Ez dakit ongi azaldu dudan, baina... Errebotea, Vicente. Bai, ados nago, fase historizista gainditzen zergatik kostatzen zaigu hainbeste guri? Beti kostatuko zaigu guri eta edozein gizarteari, nik uste dut. Gure imaginarioetan, ez bakarrik hemen, Frantzian, Espainian, Ingalaterran, leku guztietan, badugu. Bakoitzaren gizarteari, nazioari, estatuari buruzko imaginario bat, txikitatik sartzen digutena eskolan eta horretatik liberatzea oso zaila da. Benetan sakon pentsatu behar da gauza horietaz. Horregatik iruditzen zaizkitain garrantzizkoak horrelako diskurtsoen, historiko ezberdinetako diskurtsoen eta ikerketa, izugarri interesgarria iruditzen zaikai hori. Ikusteko zuzen ere unean uneko edo aroan aroko diskurtso hegemoniko horiek eta baita ere lotzeko zer nolako taldekin lotuta dauden, zer nolako ikuspegitik garatzen duten, zertarako garatzen duten, oso garrantzizko iruditzen zait. Atzo, ez da gauza prestatzen nahi nintzelaik, Inigo Astizek ia zokrez banago argitatu zuen artikulu bikain bat irakurri nuen. Eta artikulu hartan William Faulkner idazlearen aipu bat hartzen zen.
hau zioena, ez? Iragana ez dago hilda, are gehiago ez dago iraganda ere. Hau da, iragana bizirik dago, eta nik dut hori gizarte guztietan gertatzen dela, ez da Nafarron kontua bakarrik, ez da aurrik eman ere, ez. Eta gainera, historizismoa da bultzatzeko interesa duen lehenbizikoa estatua bera da. Bai, hori, adibidez Frantzian ikusten da, sansetzke legolua, bai, hau da, galoak, gure arbasuak edo. Eta hori nik dut gizarte guztietan gertatzen dela, eta jakina Nafarroan, bai. Historia asmatu baten morroi gara, Xanti? Bai, baina hori, ez dakit, nik uste da historia asmatu egiten dugula, hori beti, ez? Hau da, horretarako aitzakia derrak erabiltzen ditugu, dokumentuak, agiriak, artxibuak, ez? Begira, hau, artxibuan arpatu duz, baina beti, hau da, bazen, ez dakit, definizio barregarri bat edo txiste bat, ez? Zer da filosofia? Filosofia da denok dakigunaz, inork ulertzeko moduan hitz egitea, eta zer da historia? Inork ez dakienaz modu ulergarrian hitz egitea, bai? Eta beraz, zu izan zinen konkistan? Ez da, Bixente ere eta ni ere ez. Beraz, ze gertatu zen benetan guk ez dakigu. Saiatzen gara berrosatzen, interpretatzen, ikusten, imaginatzen ze gertatu zen, baina ze gertatu zen jakiteraz gara inoiz helduko. Are gehiago, atzoko edozen gertakizunaz eta datuak hor ditugu, prentsan irakurriak eta zer nolako interpretazio distanteak eta kontra jarriak eta egiten ditugu datu horietaz. Horren, pentsa ezazu, horren dela 500 urte gertaturiko zerbait. Kulturarloa hemen Euskal Herria irratian, Eusko Ikaskuntzarekin batera. Honako honetan, Bixente Serranoizko eta Santi Leone. Puntua jartzen, galderak egiten, geure lankide Pello Arginarena. Itzuliko gara, oraindik ere, mendeurrenaren kontu honetara, konkistaren 5. mendeurrena datorren urtean beteko baita, izan ere eta ekimen ugari dira, eta kongresu, eta jardunaldi, eta publikazio eta bestelako, zalantzarik ez baita, egungo Nafarroa, puska batian, orduan gertatutako hartan definitu zela, edota, ordukoaren baldintzapean eta eraginpean gaudela. Kulturarloa hemen Euskal Herria irratian. Eusko Ikaskuntza, jakitez.